zorionak esan beharko. Ospakizuna txikia ez dalako, hori beste urtetan, eutsi diolako gure eskakizunei, eta eusen jarraitzen dugulako elkarren arribagoan. Eta ez da gutxi, asko da hori. Eta lortu ditugu mejorak, ez noski gu nahi gendu guztiak, oraindik 2008 ez dugu lortu, eta ez guretzat bakarrik, ze hori da baita ere urrengo generazioentzat. Eta ez gu bakarrik, baizik beste langile, movimentu eta sindikatoekin batera parte hartu dugu. Nahi nuke orduan komentatu gaur jasotako horrian datorrena. Gure abia puntua, ganok dakizuen moduan zen, urte askotan lastertzen milita gero, pentsioen igoera 0,5 ekoa izatea erabaki zutenekoa. Hor, sortu zen haserreakin hasi ginen biltzen. Erabaki hori eta beste batzuekin pretenditzen zuten gure pentsioak pixkana jeistea. Jeistea, baina horrek ikusiko duzuen moduan, ia erdira jeistea, gainera. Eta gu kapaz izan gera biltzeko astelehenetan eta lehen horrian dion moduan 230 astelehenetan. Guk lortu dugu mahai gainean jartzea, aberastasuna ez dela batzuentzako, bakarrik baizik guztientzako banatu behar dela. Eta horretaz gain, izan gera erreferente garrantzitsua gure eskaeran defentsan. Ez dugu bakarrikan pentsioan eskatu, baita ere osasun zerbitzuak, mendekotasuna duten personan atentzioa, banku zerbitzuak gure erara eta guk aprobetxatzeko moduan egitea, eta soldatak, eta baita ere pentsioak, balioa galdu gabe eguneratzea. Esan behar dugu, hauetako reivindikazio batzutan, estaduko beste komunitateekin batera egin ditugula baita ere. Onartezina deritzogu prezioak igotzea, bankuak eta multinazionalak euren irabaziak igotzeko, sekulako irabaziak izan dituzte. Bitartean, jende askok ezin du etxe eroso bat o kalefazioa eduki behar bezala, edo osasuneko zerbitzuak o elikadura edo erretiroko pentsio duinak. Orduan, oraindik lortzeko daukagu 1080 guztientzat, gutxienez, oraindik lortzeko daukagu, beraz, ez dut ikusten jarraitu beste erremediorik, eskakizunak aurrera ateratzeko. Eta esan beharrekoa da, guk herritar guztiekin batera eskatzen dugula aberastasunaren banaketa. Gazteak eta nagusiak, andreak eta gizonak, langileak, lanean ari direnak eta pentsiodunak edo mendekotasuna dutenak danantzako. Egin ditugu elkarretaratzeak guztiok batera eta berriro ere uste du egin beharrean izango garela. Orduan, beti bezala guk diogu berdin dio nork gobernatu, guk pentsioak defendatu.
Beraz, bukatzeko ez, jarraitzeko, esango nuke, pentsiodunak Aurrera!